Ai, sarean sintonia, bueno, betikoa esango genuke ja, uste dut 6 urte baino gehiago daramala gurekin sintonia hau bueltan da, denboraldi honen bigarren saioan, lehenengoan aldatu genuelako omenaldi bezala, baina ja, klasikoetara bueltatu gara eta betiko sintoniarekin, betiko gaiak komentatzeko prest gaude, batzuk berrien atalean, beti bezala, beste batzuk berrien ataletik kendu ditugu ja berrien kategoria ez jartzeko, adibidez X, hau da Ixa, hau da Twitter, enpresaren zuzendaria Linda Yacarino esan duela, ez direla enpresa berdina, Ixa Corp enpresa berria dela eta beste modu batean egiten ari dituztela gauzak, orduan ikusi behar dugula aldaketak dauzela Twitterren. Barkatu, esan du Twitter, ez da Twitter, Ixa deitzen da, Ixa deitzen da. Baita ere, Ixari buruz hitz egiten, Ixa tipoa, hau da, el señor X. Hemendik aurrera, referentzia hori izango da, Elon Muski buruz hitz egiteko, Ixa gizona, adibidez. Ixa gizonak esan du hauteskundeen integritatearen taldea kaleratu duela, ez zutelako hauteskundei buruzko integritatea bilatzen. Así que beti bezala ez dago berririk Ixaren etxean. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. En fin, teknologiari buruz hitz egiteko tartea irekitzen dugu bi astetan behin hemen sarean zeharen. Komentatu dugun gauza hori hasieran esen teknologiari buruz eta esen oso berria, betikoa egiten, orduan ez dugu berri bezala kontatu. Beste berri guztiak kontatzeko, beti bezala eta azaltzeko eta aztertzeko, beti bezala daukagu gurekin Borja Arbosa. Arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, Inigo. Ze moduz? Bueno, berriari buruz egin. Berriari buruz, zure bizitzari buruz, lan astea eta bar, ondo? Bueno, bizitza ondo, bai. Bizitza ondo, posten naiz. En fin, ondo ez dijoan gauzei buruz hitz egiten, orokorrean streamingaren merkatua esan dut, ojo, streamingaren merkatua zer gertatzen ari zaizu, pikutara jaten ari da, hau gertatzen zait, hau gertatzen zait hasta tanto nivel nire etxean egin dudala streaming servidore bat nire multimedia propioarekin. Osea que, en fin, streamingaren merkatua nahiko kaskar dago plataforma guztietan agertzen ari delako, bai
presioa igo behar dela, bai, iragarkiak jarri behar direla, bestela sistema hau ez da mantenduko askoz gehiago. Esan dezakegu burbuia zulatu dutela. Burbuia solatu dute, horrela da. Konkretuki, kasu batzuk aipatzen Netflix iragarkiak ekartzen lehenengoa izan zen, Espainian eskaintzen diren handienetakoak, hori izan da handiena, hala ere datozen hilabeteetan iragarkiak izango dituztela, bai estatu duten beste 2 plataforma ditugu, eta horrek nahi eta nahi ez, kutxatik pasatzea ekarriko digu. Duela 2 hilabete Disney Plusek azarotik aurrera gertatzen hasiko diren aldaketa garrantzitsuak bai estatu zituen, plataforma berretzi zuen hilean 6 euroko iragarkikin plan berri bat iritsiko zela, eta horrek ez lukeela esan nahi publizitatea nahi duenarentzat gehiago ordaindu behar denik, naiz eta trampa duen. Izan ere, plan bat izaten jarraituko dugu, hilean 9 eurokoa, edo 90 euro urtean, orain arte bezala, baina irudiaren kalitatea murriztuko dute, hau da, ja ez dute 4K emango, baizik eta 1080p Full HD, vale? Eta Dolby Atmos soinua kenduko digute, ez dut Dolby Atmos izango nire etxean, ze galera, Eta zure 4K telebista ezingo duzu... Hori, eso es que me jode. Hor, bai, arrapatu... ez izan 4K telebista, Iñigo. Bueno, a ver, nire 4K telebista zoragarrian Full HD edukia oso ondo ikusten da, orduan niri pertsonalki ez zait gehiagi importa. Esan behar dizut ere, nire eduki hoiek nire serbidorean dauzenak, orokorrean 1000 Full HD dira, orduan. Zer, eta 4K jartzeko kristongo pisua izango zuten. Bai, normalean 4K filmak batez ere 40-50 gigatan daude, orduan... Ez daukagu superordenagailuak hori guztia gordetzeko. Sortxitera dauzkat, ia 400 pelikula baino gehiago gordetzeko, en fin, ez dago hainbeste. Liburutegia nahiko potolo izan nahi baduzu, 4K ez da hain garrantzitsua. Ez da hain garrantzitsua, eta gero irudia bera transmititzeko internet bidez ez da oso praktikoa, orduan momentuz Full HDen ondo gaude. Iragarkiak bai estatu dituen plataforma Amazon Prime Video izan da, naiz eta azkena ez dela izango iragarkiak izango duena. Duela astebete baino gehiago egin zuen aurrekoetan ikusi gabeko modalitatearekin. Izan ere, serian iragarkiak ekarriko ditu, bai ala bai, hau da, seriak ikusten badituzue hor, iragarkiak izango dira, plataformak ez du plan berririk gehituko eta ez du aldatuko 2022an igo zuen presioa, baina bai gauza bat sartuko du niri asko interesatzen zaidana. The Voice? The Voice, bai, The Voice UK. The Voice are back. The Voice UK, Susan Boyle, Susan Boyle no agertu zen, esen Got Talent, no? Bai, esto bai nela Got Talent. Es que pasaren... Uste duzela Got Talent. Got Talent edo The X Factor. Pasaden astean agertu zitzaidan Spotify bere abesti bat, eta pentsatzen utzi nindun Britain's Got Talent. Got Talenten bai. Izan zen. Bai, imaginatzen duzue Operación Triunfo bueltan dagoela kasu honetan Prime Videon, eta urrengo hilabetean azaroaren 20an hasiko direnez, baina insoportable gongo naiz. Guztio jakin nahi duguna momentu hontan, Iñigo, zure podcast Operación Triunfori buruz bueltan egongo da baita ere? Bueno, hori ikusiko dugu. Beste partearekin hitz egin behar dut. Cruza la pasarela. Bai. Iñigoren podcast da Operación Triunfori buruz. Iñigorena bakarrik ez da. Bai, egia da. En fin, horrela banatzen dut nire
bizitza martxotik azarora arte bat formula, eta azarotik martxora operación trufo. Bueno, bai. Cojonudo. Momentu honetan beste podcast bati buruz egin dezakegu promozioa nahi badu. La Peluz, podcast F1 hori buruzkoa. Erdaraz, kasu honetan. Bai. Hori esan behar da. Saiatu genuen euskaraz egiten, baina, bueno, ez zein hain arrakastatzea izan. Bai, bueno, egia esan da, ez dakit lehiaketa bat irabazi genuen gutxinez. Bai, hori bai, baina... Erdaraz ez genuen irabazi. Ez dakit zenbat entzule dauzkagun La Peluz podcast horretan, osea que... A saber, en fin. Gure podcastei buruz hitz egiten bukatu dugu. Bai, bueno. Amazon Prime Video nahi baduzu jarraitu, oso ondo iragarkiak izan du dituzu. Nahiela ez, hau da, ez da diru gehiago ordaindu eta publizitatearik ez, momentuz ez dute hori esan. Disney Plusekin jarraitu nahi baduzu eta prezio berberean, kalitatea murriztuko dute. Eta hor, ja, zu ikusi, nahi baduzu, ordaindu gehiago, hor, laukan eta Dolby Atmosekin ikusten jarraitzeko. Eta Netflixen kasuan estás jodido. Orduan, uste dute bere plan merkeena zera 6 euro eta iragarkiekin, eta uste du baita ere kalitatearen arloan ez zela tope de gama. Bueno, egia da ere, hainbeste... Eta kontu individuala, ez dugula kontatu, claro. Amazonen edo Disney uste du esan dutela, ja akontua partekatzea agur zuberoa. El compartir se va a parir. Yo qué sé. Eskerrik asko Iñigo zure poesia hemen ekartzeagatik. Bueno, bai, partekatzea gustatu zaizurea, partekatzea doa agur zuberoa. Partekatzea agur zuberoa, oso ondo. Bueno, Disney Plusen kasuan es que ustut sortzi profil, sortzi profil. Bai. Onartzen zituztela. Orduan, Netflix bezala egiten badute, pues, kaka, baina, bueno, orokorrean... 6-etik 3 edo 6-2, baina, bueno, eske, badakizu zenbat margen daukazu, 6-tik 0, bueno, baina, beitu. Netflixen 5 kontu jartzen zituzten familian, ez? Uste dut zela familia plana horrela? Uste dut direla 5 baino etxe berean. Bai, bueno. Edo beste etxe bat... Ni kontatzen ari naiz orain dela urte pare bat. Jendea hor familia ez familia zen, baina familia bezala egiten zuena kontua. Bai, en fin, azken finean, bueno, streamingaren, esan duzun bezala streamingaren burbuila puskatu da guztiz, eta nolabait konpondu behar da hau, presioak igotzen orokorrean, ez delako jasangarria eduki propioak egitea, presioak mantentzea, edo bestela filmin bezala egiten duzu, presioak mantentzen dituzura, baina zure edukia da basikamente Enrique Cerezo bere ekoizpen enpresan daukan artxibo guztia. Bai. Ya está. Baina, eta ez da bakarra, kirolen arloan adibidez, Dazon nondik hasi eta non dagoen ahora. Bai. Eta orain kompetentzia atera zaio, zeren Movistar bere plataforma independientea katkotxon artean ez duzula kontratatu beharrik telefonoa, internet, finkoa, mugikorra eta pakete fusioi guztia, baizik eta bakarrik uste dela 14 euro hilero eta ordaindu izateko beste plataforma bat da. Zenbat plataforma daude jadanik? Gehiegi. Ikusi dugun bezala. Zigurrenik merkatua hartu ahalduen baino gehiegi. Bai, baino askoz gehiago esango nuken. Bueno, agur ere esan behar diogun beste kontu bati kasu honetan futbolarekin
lotuta dagoena. Gogoratzen ari naiz orain gidoian sartu ez dugun berri hori bat formulari buruz eta informatika ez teknologiako enpresa bati buruz, Zagarra manzana ikatza karbon, bai. Horrela da. Baina, lehenengo EA eta FIFAri buruz hitz egiten dugu, badakizuelako aldaketak egon direla lizentzia horrekin, eta konkretuki azken asteetan Electronic Artsek denda digitaletako FIFA joko guztiak kendu ditu, EA Sports FC24 merkaturatzeko prestatzen. Ia 30 urteko lankidetzanen ondoren Electronic Artsek eta FIFAk 2022ko maiatzean iragarri zuten banandu egingo zirela, eta Electronic Arts EA Sports FC izenpean argitaratu du bere jokua, eta FIFA bere partetik beste enpresa batekin garatuko ditu joku berriak. Hori dela eta bere joku berriaren kaleratzea prestatzeko Electronic Arts esan du, FIFA guzti hauek denda digitaletatik kenduko ditugu. EA Play barkatu badaukazue arpidetza bezala jokatu aldaitezke bai FIFA 22 bai FIFA 23, baina bestela formatu fisikoan geratzen diren kopiak erabili behar dituzue FIFA joku hauek jokatzeko. FIFA 12 hartu dezakezue, total ez du hainbeste aldaketa izan azken 10 urteetan. Bai, jokoa batez ere jokatzen baduzue, jakingo duzu zeintzuk dira batez ere mekanikak eta nola funtzionatzen du jokoa eta nola interneten bidez eta konexioa eta arpidetza dela eta atera dute, gehiengoa jakiten duela sobreak eta FUT, FIFA Ultimate Team, horiek guztia inventatu zutena jendea bere diruak gastatzeko eta diru sarrera gehiago emoteko. Kasu hontan mantenduko dute batez ere produktua, baina ikusiko dugu lizentziarik gabe jendea proiektuaren konfidantza jarraitzen izango badu edo ez. Ni, beitu, berri hau irakurtzerakoan lehenengo galdera egin dudana, zergatik ez dago hemen gaizka, bideojokoen arloa dela eta baina gero jarraitu du pentsatzen eta zenbat aldiz gaizka jokatu duen futboleko jokuren bat konkretuki hau, eta nigo goratzen du momentu bakarra, streaming bat egin genuen hemen, orain dela pare bat urte, gogoratzen dut, jokatu genuela, eta uste du momentu hontan gaizka erakutsi zuen zenbat aldiz jokatu duen FIFAn, orain arte, FIFA ditzen den jokoan, zero patatero. Orduan, zer galdetuko genioke gaizkari hemen? Horrela da, eta gainera horri buruzko grabaketa daukagu hemen zue guztioi erakusteko. Bai. Hor daukagu. Sartu nion golak, kanpo erditik, iaia. Ez iaia, baina, uste dut modo pizkat bizarro zeukan FIFA partida bat jokatu genuen, non zuke kapasitatea izanez gero, egin alzenuen pas estremoak edo korrika egin inoiz baino azkarrago, edo momentu batean tiro oso potente bat, non gola sartu alzenuen kanpo erditik. Fijatzen ari naiz, lehenik eta behin irudiari buruz sofá hori zaborran bukatu zuela, kartel hori beste modu batean jarrita streaming hauen kalitatea nahiko hobetu da. Como hemos cambiado, bestiak esaten duen bezala. Oberako, batez ere. Hor geratu zen gure esperimentoa futbolera jolasten gaizkarekin. Ez oso arrakastatxoa. Ez oso arrakastatxoa esen izan.
bat formularen berria komentatu nahi dut. A ber, zer? Zein izan da movida? Apple, bueno, zurrumurrak diote... Zurrumurroa, ez dago ezer ofizialik, lehenik eta bain esan hori. Hori da importantea da, zurrumurrak diote Apple erosi nahi duela mundu osorako telebista eskubideak bat formularako eta bere euskarri kategorientzako 2.000 milioi dolar ordainduta. Bai. 2.000 milioi dolar, imaginatu dezakegu asko dela, osea, Apple badauka bere bankuan 2.000 milioi dolar, hori ez da arazoa, baina imagina dezakegu nahiko dirua dela, kontuan hartuz, lehenik eta behin, bat formulak kudeatzen duen enpresa, Liberty Media, bere diru sarrerak urtero, diru sarrera guztiak, hau da, telebista eskubideak, taldeek ordaintzen dutena, eta bar, 1.500 milioi dolar direla, orduan, nahiko lodituko luke Liberty Mediaren bai, aurrekontuak diru sarrerak, eta beste partetik, claro, zertarako nahi du Apple bat formularen negozioan sartzea eta mundu osorako eskubideak ordaintzea. Hor dago gakoa. Lehenik eta ben, zuk esan duzu, beitu, zure teoria, kontatuko dut hemen, zure teoria da Apple hori erostea nahi duela bersaltzeko. Bai. Hala, gaur egun nola funtzionatzen du? Gaur egun herrialde bakoitzean eskubideak saltzen dira eta hor nahi baduzu Espainian edo Frantzian edo Alemanian edo Inglaterran zuk erosi aldezu eskubideak zure herrialdean emisio ofiziala egiteko. Kasu honetan, Espainian adibidez, Movistarrek erosi zituen azkenean eta Dazonekin partekatzen du, Erresuma Batuan da Sky Sports, ez? Bueno, zuk erosita globalki, hau da, emango duzu mundu osorako eta gero birsalduko dituzu, baina nola egingo duzu dirua, jarri duzun dirua aurretik, zu esan duzu 2.000 milioi, berreskuratzeko. Zain, azkenean, juntatzen badugu gaur egun zenbat ordaintzen dute herrialde guztiak guztira, ez diote Liberty Mediari 1,5 zu esaten duzu mila, eta hori kontuan hartuta diru sarrera guztiak, hau da, zenbat izango zen telebista bere kabuz. Claro, askoz gutxiago da. Birsaltzea, dirua irabaziko dute? Ordainduko diote 2.000 milioi baino gehiago eskubideak bersaltzen? Hombre, estrategia izan leike, erabiltzaileak Apple TV Plusera eramateko. Arpidetzak lortu, bale, bueno. Arpidetzak lortu mundu osoan. Da ze presioan. Ze estrategia dauka gaur egun Liberty Media? Saltzen dutenean eskubide horiek herrialde bakoitzan dependen nola saltzen duten, baina kasu askotan izten diote herrialde horri F1 TV Pro zerbitzua, baiek online daukaten zerbitzua lasterketak ikusteko, orduan eskubideak erosi dituen katea. Direla gainera ez da asko, 5 edo 6 euro hilero dira F1 TV Pro. Bai, 6 euro horrelako. Depende herrialdetan bizi salsaren, agian bat formula daukazu eskuragarri 7 euroren truke. Eta hemen adibidez, ordaindu beharko duzu Dazon edo Movistarren hileko arpidetza 20 eurotan. Orduan, kontua da... Berdintasuna, non dago berdintasuna hemen? Kontua da, mundu osoan dauden 186 herrialdeetatik 30 gutxi gora bera ez duela Liberty Media zuzenean saltzen bere zerbitzua, eta bat formula ikusi nahi baduzu telebista hauen bitartez izan behar da, beste guztietan, diru sarrera zuzenean Liberty Mediara doa. Segin aldua, barkatu, Apple, kasu honetan, behartu Liberty Mediari F1 TV Pro hori iztera, Apple TV Plus zerbitzuan ikusteko bat formula saldu ez duten herrialde horietan, eta jarraitu herrialde batzuetan eskubideak saltzen, adibidez Espainian, Frantzian, Alemanian eta bar, beste enpresa batzuk daudela interesatuta ekoizpen hori egitera eta bere hizkuntza propioan zerbitzua ematera. Egia delako F1 TV Pro horretan bakarrik dagoela ingelesez
eta Sky Sports F1ekin batera, koprodukzion hori egiten dutelako, eta uste dut gaztelanez, baina espaino-latino. Fernando Tornelorekin, edo Tornelo da telebista pribatuan lan egiten? Ez du goratzen. Eta uste dut frantsesez ere dagoela. Orduan, orokorrean, egiten duten ekoizpena ere nahiko txikitxoa da, ez dutelako hainbeste baliabiderik. Eta ez dut uste Apple batean txinatarrean egingo lukela txinatarrean edo japonieraz edo ez dakit ekoizpen hori. Orduan, estrategia nahiko berezia izango lukete hau aurrera eramateko. Ni ez bada mundu osoan beraiek saltzeko F1 TV Pro egiten den bezala, baina mundu osoan ez dut hainbeste ikusten. Pues bersaltzeko ze presioa jarriko diozu interesgarria izateko telebista nazionalentzat eta gainera zu dirua irabazteko. Si ja erosi duzu bere presioaren bikoitza. Claro. Errentagarritasuna beraiek imaginatzen du, pentsatzen dutela, lortuko dutela arpidetzekin. Eta ez beste mota bateko ekoizpenekin. Bueno, edagian ere, hau izan leike, bere plataformara eramateko... Edo agian zurrumurrua bakarrik da, eta Apple ez dago interesekin, eta beraiek Liberty Media kasu honetan, zurrumurrua bota dute, beste kateak, hor, gaztelega esaten bezala, orejas al lobo, Bai, otsoari ikusteko hor... Beste kateek dirua jartzeko... Jarri hemen, que si no... Etortzen da Apple eta claro. Eramaten da eta Apple esaten badu ez, konfunditu naiz. Amazon esan nahi nuen. Amazon desminti... Google. Beste bat. Ze akordeo, honi buruz hitz egiten, ze akordeo izango dute Fox eta Liberty Media. Kontua da, ez bada inoiz fijatu, Fox estatu batuetan emititzen dituen programak, bat formulari buruz, dira Sky Sports F1 erresuma batukoa egiten duena, pero repetido, ez dute eser aldatzen ingelesez denez, badirudi ordaindu diotela ekoizpena egiteko, ez? Ekoizpen hori eta gur, bueno, y el lote, bai. Palante. Bueno, hori bere gauza da. Ni hoia ezin dut imaginatu. Ni pentsatzen nuen Amazonen kasuan, zen Amazon jadanik babesle da, bat formulan. Orduan, oso erraza da esatea, Amazon erosiko ditu eskubideak, zen Amazon, hortik dago kirolesko eskubide batzuk erosten eta... Paramount Plus ere... Baita ere daukazu babesle bezala... Hori ez da, gainera... Lehenengo pausu bat, gero, guztia erot... Eta Apple ez dut ikusi... Inoiz bat formulan. De hecho, bapatean etorriko da? Amazon, konkretuki bat formulan iragartzen dituen produktuak dira Amazon Web Services. Hau da, Amazoni diru gehien ematen dion zerbitzua, azkenean, haien zerbitzari propioak beste enpresei alokatzen diotelako. Suposatzen dugu Apple ez dela izango eta hau zurrumurru txorra bat dela, baina, 10 minutu bete ditu. Honekin. En fin, ondo ez badugu pasatu bat formularen kontuekin, legei buruz hitz egingo dugu. Bueno, legei buruz ez dugu hitz egingo, legei buruz hitz egin genuen pasaren programan merkatu digitalaren legea eta Europar Batasunari buruz, baina hau ez da legei buruzko berria, baizik eta adimen artifizialari buruzko berria. Eta hau kontatu behar duzen, eta Inigo, ez dakit ze mania hartu dion adimen artifizialari. Ez dakit zergatik, agian duela 6 hilabetetik ona dena delako adimen artifiziala eta produktu guztietan, faltatzen da, norbaitek kaleratzea izotz bat adimen artifizialarekin eginda. Agian egin dute. De hecho, ojo,
Coca-Cola, uste dut Coca-Cola izan zela, zapore berri bat Bai. kaleratu du, Ikusi dut. adimen artifizialekin egin, osea, Bai, ja, es bai. que no, Bai. ezin du gehiago, Hau da de adimen artificial momentum. ezin du gehiago, de verdad, es que hau ezin bizkoa da. Iragarkia esaten duen bezala, The Age of Aquarius, hau da The Age of... AI. AI, yes, of course. Eta geneukagun beste 6 berri adimen artifizialari buruz hitz egiten zutenak, baina kasu honetan Inigo rekortadora hor artera du, makina zensuradorea, eta esan du, kendu, hau, ez. Eta azkenean bakarrik onartu du hau, ez dakit legei buruz hitz egiten duelako, eta ni, abokatua naizenez, esaten du, bueno, vale, venga, hala. Bakizu zergatik mantendu dut berri hau. Zergatik. Genial delako. Genial. Beitu. Genial da jarri dioten izena. IA genial. A ver, kontatzeko movida. Marketing genioak dira, bai. Agian estrategia hori baita ere adimen artifizial bat egin du. Egin, izan leike. Kontua da Lefebvre dela legea interpretatzen dituzten datu baseak artean. Bueno, bai, datu baseak. Batez ere datu baseak. Gutxi gora bera guztia egiten dute datu baseak, legedia, jurisprudentzia, gauza asko izaten dute datu base horietan, eta batez ere bi enpresa daude hor, bata dela Lefebvre eta bestea uste dela Weslo Aranzadi. Batzuk, baina bueno, ez kontatuko eta publizitate egin, bueno. Pero bueno, merkatua pizkat Ubelez, Walter Kluber, Lefebvre, Aranzadi, Tirallo Blanc, bueno. 3 lau daude merkatu horretan. Hauen artean bat dela Lefebvre, genial, ezin dut, genial aurkeztu du, genial dela generatzea, de generar, IA inteligencia artificial, eta guion L de ley. Genial, ¿vale? Genial aurkeztu dute adimen artifizialean oinarritutako tresna sortzailea sektore juridikoko profesionalentzat. Espainian momentuz eskuragarri dagoena. Genial, Lefebvre, Neo eta Kumemento datu baseetan integratuta dago, eta konfidantzazko informazio iturriak baino ez ditu erabiltzen, ala nola, hauek ematen dituzten produktuen artean legedia, jurisprudentzia, doktrina, formularioak, eta memento hietan dauzkaten esklusiboak. Legei buruz ez dakidana, memento da legea komentauta. Hau da, zu ez bakarrik artikulu hori irakurri, baina esplikatzen dizu nola funtzionatzen duen artikulu hori praktikan eta nola egin aldituzu zure epaitegietan erabili artikulu horiek. Ez que, gogoratu dut oso zaharra den podcast batean. Ez que memento ez dakian. Ez da hitz oso oikoa. Ez du ezer esaten. Oso zaharra den podcast batean memento hitzarekin txiste bat egiten zuten gazteleraz zela. Memento pelikula bat da, ez? Memento pelikula bat da, eta gainera txistea zen, memento, tú te mentas, yo me freso. Oh. Genial, en fin, movida da, emaitza egituratuak sortuko duela adimen artifizial honek eduki zorrotzean oinarritutako ondorioekin erabiltzaileentzat azkar eta erraz. Lefebreren adimen artifizial sortzaile honek soluzio berri honi esker lenguaia natura ekosistemarekin elkar eragin daiteke. Zer esan nahi du hau? Oso erraz. ChatGPT hartu dute, vale? Lizentzatu dute ChatGPT, eta sarreran jarri diote bere datu base guztia. Irtera izango da, ChatGPT bezala, gaztelaniaz nahiko ondo erantzuten duen adimen artifizial bat. Baina oinarria verifikatuta dagoenez eta bar, pues oso ondo, oso zehatza izango da. Zertarako nahi du abokatu batek adimen artifiziala edo ChatGPT jadanik ja kontatu dugu, uste dut ja pare bat programetan. Kontatu genuen nola adimen artifizial bat Amerikako estatu batuetan demandak egiten zituela, kasu simpleentzako, baina egiten ditu. Eta baita ere, enpresa batek pinganillo batekin eskaintzen zuela bezeroei juteko juizio batera, eta pinganillo batean esaten zion adimen artifizialak zer esan
eta bere burua defendatzeko kapaz zen. Hori gauza bat da, eta zu esan duzun bezala, ChatGPT erabiliz, jadanik abokatu asko onartu dute, bere demandak edozein idatzi behar dutuen edozein gauza, esplikatzeko gutxienez egiten diotela lana. Zein da arazoa? Guztio dakiguna, ChatGPT ez dakiela legei buruz, baizik eta kontatzen du logikoa irudi alduen gauza. Eta gero, titulo bezala baita ere gogoratzen dut, kontatu genuela, ez dakit nor alegazio idatz bat aurkeztu zuela, jurisprudentzia kasuak epaitegietan gertatu ziren gauzak zitak jartzen, eta ez ziren existitzen. Hau da, ChatGPT inventatu zituen kasuak, eta ez ziren existitzen kasuiek. Hori nola konpontzen da? Egin duten erreminta askorekin, non ChatGPT edo nahi desun adimen artifiziala dauka eskuragarri datu baseak, eta informazio fidagarri hoiekin egiten ditu demandak, egiten ditu rekurtsoak, egiten ditu nahi desun idatziak. De hecho, kontatu behar dizut ere, pasaren aste honetan ChatGPT asko erabili dudala kontu oso konkreto baterako. Honen gutxi gora bera irudia daukana, dela webgune bat egiteko. Hau da, webgune berri bat martxan jarriko dugu hemendik gutxira, eta behar nituen modulo batzuk dinamikoak izatea. Pentsatu nuen nora egin sistema eta bar, baina ni ez dakit programatzen eta ez dakit PHP. Zer dauka edozin programazio lenguaia ona ChatGPT-erako? Arau oso konkretuak eta oso zehatzak dituela. Hau da, funtzio bat programazio lenguai batean modu batean erabili daiteke, eta punto. Solo hace una cosa. Funtzio bat, gauza bat egiten du, horrela espezializatzen da behar duzu. Eta dokumentazioa hor interneten dauela. Orduan, segin nuen gainera arrakasta noiko handiarekin, esatea, begira ChatGPT, HTML kode hau daukat, eta zelai hauetan hau dinamikoki kargatu nahi dut. Ez aidazu nola den kode, hori egiteko kodea. Eta ematen zidan kodea, gainera aldaketa oso gutxiekin martxan jarri dudana, eta arrakasta nahiko handiarekin niretzat ez dakidala PHP, baino webgune bat egin dudala. Eta zure bizitzan, zure kabuz, imposible izango zen lortzea. Claro, orduan kontua da, egia esan da, hau oso ideia ona dela, eta ziurrenik ez dakit ze arpide txamotan sartuko duten, baina nahiko arrakasta izan leike, batez ere, hori, azalpen ulergarriak egiteko legeetan oinarrituta, baina oso zehatza, eta beti egia dela dakizuna. Zeuk ulertzeko, ze eskaintzen zuen onelako datu base bat orain arte abokatu bateri? Normalmente eskaintzen zituen gauzak ziren sententziak, zu buskadore bat izan, eta delito edo falta edo legea araudi bat jarri buskadore batean, eta ematen zizun hor erlazionatuta zeuden sententzia garrantzitsu gehienak edo guztiak, zure kriterioak eta zenbat otaintzen duzun arabera. Eta gero, hortik aparte baita ere ematen zituen formularioak, hau da zu ez nekidan demanda bat hor sartu nahi, eta ez dakizu nola hasi edo nondik jarri edo ze puntuetan begirada bat eman behar diosun, eta jadanik deskargatu alzenuen formulario bat, eta behitu, formularioak kenduko dira honekin zen, eta bakarrik, nik ez du frogatu, baina imaginatzen dut ChatGPT-erizuk eskatu aldiosun bezala, behar dut kode bat sartzeko nire web orrialdean, kasu honetan behar dut demanda bat, ez dakit zen multzoetan inspiratuta, ez dakit zen legean, edo gertatu zait hau. Hor hartu duzu gertatu zait hau, demanda bat behar dut hau aurkezteko epaitegietan, salatzeko edo erantzuna emateko niri demandatu didatelako. Claro. Gero etortzen da hirugarren pauso bat, hori hain ondo funtzionatzen bada,
agian abokatuak pikutara juten gara, Bueno. edo gutxienez gure lanaren gehiengo denbora eman beharko diogu beste lanak egitea. Momentuz ja, idatziak egitera denbora gutxiago, adian denbora gehiago, idatzi horiek defendatzera epaitegietan. Hori momentuz ez dago adimen artifiziala bat egiten duena Espainian. Galdera bat Agian pinganillo batekin baita ere ekartzen dute hemen. Galdera bat egingo dizut eta ez daukan, erantzunik ez daukan Eske galdera. idatziak egitera zenbat denbora eramaten genuen abokatuak idaztera eta berridaztera eta guztiz kompletua edo komplexua diren idatziak zenbat ordu eraman behar zenuen horrelako gauzak egitera eta zenbat orain justu ez duzuna behar. Claro, eske azkenean hau ChatGPT bezala konpontzen du pertsonak bere kreatibitatea, bere irudimena ez dutenean behar, kasu horietan ChatGPT erabili dezakezu. Bai. Osea, ni hemen beti da nik esan dudana. Lan kreatiboak pertsonekin egiten direnak eta orokorrean makina batek nahiko gaizki egiten dituen lanak honek ez du ordezkatuko. Ordezkatuko ditu lan mekanikoak. Bai. Eta hori... Eta azkenean demanda bat egitea mekaniko asko dauka, zeren sartzen duzun palabreria asko demanda guztietan dago. Bueno, zu dakizuna abokatu esarala, baina ikusi duzula nola egiten dugun demandak eta sartzen duzun eduki askok berriro errepikatzen dira eta kaso askotan bakarrik begira bada jarri behar duzu aberia legea aldatu duen edo berdina jarraitzen den. Izaten. Eta ikusten baduzu boen ez dela aldatu lege hori duela 5-6 urte demanda. Orain dela 5-6 urte aurkeztu nuen demanda, iaia guztia balio du. Listo. Erantzunik gabeko galdera da zenbat kostatzen duen genial hau ez dute argitaratu, orduan ja Lefebreri kontsultatu behar diozu eta tarifa a saber zenbat izango den. Kontsulta egiten baduzu Borja, konta iguzu a ber zenbat kobratzen dizuten. Kontatuko du zeren esango dizu ja primizia esklusiba niri eskaini didatela erreminta hau, baina ez naiz oraindik esan ez bai ez bakarrik oso ondo ja kontaktatuko du nahi badut hau frogatu, frogapena eskaintzen dizute zu erreminta frogatzeko eta gero ja esaten dizute prezioak. Aukera badaukat egingo dut. Bueno, eta ja programa bukatzeko gaur titulor ez dugu izango, uste dut ez duzulako topatu titulori. Ez dago ezer. Ez dago ezer. Baina bai, badago, Puntueus Fundazioak argitaratu duen berri batek niri pertsonalki gainera oso kurioso iruditu zaidana eta ez bakarrik Euskadin baita Katalunian ere bere garrantzia izan duena Google eta gure hizkuntzako ofizialei buruz delako. Kontua izan da, izenburua nahiko deigarria euskarak ikusgarritasuna berreskuratu duela Googleen bilaketetan, baina kontua izan da pasaden uztailean Puntueus Fundazioak euskarak bilatzailearen emaitzetan jasandako atzera pausua salatu zuela bere informe batean. Googleei ere esan zion, ikusi dugu hemen ez direla agertzen euskarazko emaitzak agertzen ziren neurri berean, eta Googleek aldaketak aplikatu ditu bere algoritmoetan eta gaur euskarazko web edukiaren ikusgarritasuna nabarmen hobetu dela egiaztatzen du Puntueus Fundazioak. Puntueusek arazoa detektatu zuenean salaketa egin zuen momentu horretan, kontua da aztertutako laginen emaitzen erdia soilik euskeraz agertzen ziren bilaketak euskeraz egin arren.
bueno, Googleekin hitz egin zuten eta laburpen oso handia egiten, gaur egun emaitz hori 163 arte igo da, orduan, egoera hobetu dute Googleen kolaborazioarekin. Bueno, beste pauso bat, normalean, imaginatzen dut, ez dut esango, baina imaginatzen dut euskaraz bilaketa bat egin albazara, euskarazko edukiak nahi dituzuela aurkitu. Edo, eta ez gazteleraz, bueno, beste gauza bat ja ez badago, baina eske gauzak jadanik hor badaude, baina gutxienez oratera. Claro. Gainera, bilaketak euskaraz egiten, euskarazko emaitzak ez nabarmentzea, en fin, nahiko feo. Katalanez ere, komentatu dut, Katalunian ere honi buruz hitz egin delako, katalanez ere hau berdin gertatu zen, eta kasu honetan salatu zuena izan zen Alianza per la Presencia Digital del Català, eta bien artean, bi erakundeen artean lortu dute hizkuntzako ofizialen agerpena hobetzea edo berreskuratzea Googleen, eta honekin berrien atalaren bukaera. Zerbait falta zait. Ez que titulol batez izatea... arraro egiten da. Arraro egiten zaigu, baina bueno, horrela da gaurko programa ere, pizkat kuriosoa. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatz diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Bueno, ya podcastak endo alduzue, betiko movida komentatuko ditu dalako bukaeran, así que ya está, beste gauza bat entzutera joan. Barkatu, irratietan basaudete, erazaitezte programazioa jarraitzen duelako. Duela urte asko ez nuela esaldi hori esaten. En fin, Borjas Bos, eskerrik asko nirekin berri hauek komentatzeagatik eta kontatzeagatik, eta hurrengo arte. Eskerrik asko Inigo eta entzule guztioi, hurrengo programa arte. Beti bezala berrikuspen teknikoan Mikel Carmona egon da, baita ere eskertu behar diogu irratietan dauden ekoizpen eta teknikari taldeei programa honen emisioa posible egiteagatik. Eta ja, esan dudan bezala, betikoa hurrengo sarean zehar bi aste barru, hemen, leku berdinan, irratian edo podcast jasotzelean, edo YouTubeen ere gaudelako, Euskal Digitalen kanalean, eta bitartean posik izan, edo saiatu posik izaten, eta teknologiarekin zerbait ere egon, baita ere komeni zaigula teknologiarekin erlazio ona izatea. Eskerrik asko eta hurrengora arte, agur!